Eskolari bai plan horretan sartu gehan bezala, aurtengo erronka guri izango da, beste hori ematen digun tikea, dena euskaraz izatea. Tiket baten diseinua aldatzeko utilidades atalera joko dugu. Diseños de impresión, impresión driver, faktura simplifikatua. Bertan bezeroak duen diseinua kargatuko genuke. Kargatu sakatu, programan dauden diseinu guztiak ateratzen zaizkigu, eta kasu honetan 162 aukeratuko genuke. Behin kargatuta dena ikusten dugu. Aldatu nahi duguna testuak dira, IFZ, izena, helbidea, herria. Testu bat aldatzeko atzamarra sakatuta utziko dugu, eta propiedades botoia sakatuko dugu. Aldatu nahi dugun testuaren gainean jarriko dugu kurtsorea eta itzulpena idatziko dugu. Adibidez, nombreren tokian izena idatziko dugu. Aplicar y salir sakatu. Beste bat. Hemen direkzion dagoen tokian helbidea idatziko dugu. Aplicar y salir sakatu eta horrela aldagai guztiekin. Aldatu duguna tiketaren goiburua izan da. Orain oinean dagoen testua aldatu beharko genuke. Adibidez, total dagoen tokian guztira idatziko dugu. Aplicar y salir sakatu eta horrela aldagai guztiekin. Orain gordetzea litzateke. Diseinu berdina berriro aukeratuko genuke 162. Gorde sakatu eta el diseño ya existe, desea de sobreescribirlo, galderari bai erantzun. Irten botoia sakatu, horrela egindako aldaketarekin gordeko da. Ordaintzeko moduei dagokienez, menu nagusira aterako gara, fitxategietara jo, ordainketa, puntutxoak sakatu, hemen jarri eta bat aukeratu. Adibidez, kontado. F4 sakatu editatzeko, itzulpena idatzi eskudiruz, eta gordetzeko F5 sakatu. Orain ordaintzeko bigarren aukera hautatuko dugu, hau da, tarjeta. Editatzeko F4 sakatu eta txartela idatzi. Gordetzeko F5 sakatu. Bukatzeko irten sakatu eta prest legoke. 3 puntotxoen botoian sakatuko dugu eta kodeen arabera ordenatzeko artikuluan sakatuko dugu. Artikulua hautatu, editatzeko F4 sakatu, testua aldatu eta intro botoiarekin jaitsi. Hemen izena ezabatuko dugu. Horretarako intro berriro sakatuko dugu, goiko izena agertuko da, berriro idatzi behar dugu eta orain gorde, F5, bai eta horrela profil guztiak aldatu beharko genituzke. Langileen izena aldatzeko fitxategietara joko dugu eta bertan enplegatuetara. Bat saltzailea aukeratu, F4 sakatu editatzeko eta izena aldatuko dugu. Gordetzeko F5 sakatu eta bai erantzun. Bukatzeko escape sakatu eta prest legoke. Hau saltzaile bakoitzaren izenarekin egin beharko genuke.